behintzat, Nafarroan gertatzen ari den aldaketaz beste horren beste esango dugu, Juan Izagirre izan zen Donostiako alkatea, Martin Garitano ahaldun nagusiak Gipuzkoako diputazioan, erakutsi genuen gobernantza modu berriak badaudela, beste erabatera gobernatu daitekela, gezurra dela behin eta berriz esaten digutena, beste erabatera gobernatu daitekela herri hau, askatasunetik gobernatu daitekeela herri hau, eta hori erakustean jarraituko dugu. Eta gaur alderdiek egin duten urratsan, uste dut duen balio guztian hartu behar dugula, sekulako eskuzabaltasuna erakutsi digutelako, eta uste dudalako duen balore guztian erakutsiko duela Euskal Herriak etorkizunerako behar duen urrats garrantzitsua dela. Euskal Herria Bilduko kide naizen honetan, hilabete hauetan, hilabete gutxi dira, eta orain esan diote Eiderri okerrez baina orain dela 8 hilabete nuneoen. Bueno, kalitate, giza kalitate uniko gizon emakumeak hartu ditut, politikoki prestatuak, jantziak, gizon emakume alaiak, beraiekin parrakiteko aukera ederrak ematen dizkidanak eta bakartxori begiratzen dio. Herri honetan konfidantza dutenak, herri honen alde etengabe lan egingo dutenak, etxigabe borrokatuko dutenak, herri honen justizia, askatasuna, duintasuna nahi duten gizon emakumeak aurkitu zaituzte. Konfidantza izugarria eman didazuenak, espero dut nik eta gut ni bezala batu garen gizon emakumeak konfidantza hori zuei ere itzultzea, maitasuna eman didazuenak eta nik horregatik maitasuna eman nahi dizuet zuei guztioi gaur. Eta nik uste dut guztionek baduela arrazoi bat, eta arrazoi hori da Euskal Herria Bildun lehen-lehenik herri honen interesak jartzen ditugula beste ezerren aurretik, beste guztiaren gainetik. Eta hori dela benetako gakoa. Hori da indartsu egiten gaituena. Ez gara beste batzuk esaten duten bezala gu eta gutarrak. Ez gu gara gu, gutarrak, hangoak, hemengoak, hemen jaiotakoak, beste leku batetan jaiotakoak, eta herri hau libre izan nahi duten guztien bilkura bat. Herri honen askatasuna lehen esten duten gizon emakumeak gara. Eta uste dut hori dela gure gakoa. Euskal Herria Bilduk iragana baino gehiago etorkizuna dauka lehentxago esan dugun bezala, eta zierbenatik tuterara eta izabatik laguardiara herriz herri egunero egiten den lana da hori. Herriz herri zuek egiten duzuen lana eta guk egiten dugun lana da hori. Eta uste dute lana leku askotan egiten dali garela. Lehen aipatu dut, Iruñeko alkatetza, Donostiako alkatetza, Gipuzkoako gobernua. Gasteizko legebiltzarrean bigarren indarra gara, eta ehunka herritan gara, edo alkate, edo oposizioan lan egiten ari garen, ehunka eta milaka herritar. Eta herritar horiek banaka egiten dugun lan hori ezinbestekoa izango da proiektu kolektibo honetarako. Oso serioak izan behar dugu honetan. Eta gogoratu behar dugu milaka herritarren bozka daukagula gure bizkar atzean, eta hori ez dela hauntzaren gau herriko ez dula. Eta guk hartu dugula konpromisoa herri hau horre justuago bat, herri duin bat egiteko eta herri libre eta askeago bat egiteko. Monteagudoko paleteadokoko plazar batzuk diote badakizuen bezala antiguamente Navarra era un reino independiente. Eta kopla horiek bukatzen dute esanez, iban las cuatro provincias que siempre han estado juntas. Estatua saiatu da provintzia horiek zatitzen. Estatuak saiatu dira zazpi provintziak zatitzen. Baina hemen herri bat dago, beti esaten dizudan bezala, inoen uztarpean bizi nahi ez duena, eta herri honi aurrera egin araziko diona, beti egin arazi dion bezala. Tafallara eta Monteagudora begiratu dut tarte batean, eta Nafarroan bertan geratuta begiratu dezaioket Donibane helarazi ere, eta esperantzaz begiratu bertan Ipar Euskal Herriko elkarguak etorkizunean esan dezakeena. Eta aste bete barrun bertan emango den urratsa, hura ere herritar aintzindari direra emango den urratsa, eta herri honen historian sekulako urratsa izango dena eta sekulako etorkizuna zabalduko diguna. Goibelago altsasura ere begiratu dezaket, izan ere estatuarentzat altsasun eta sakana beti izan da zapalkuntzaren laborategi bat, baina ez dugu etxiko eta ez dugu atzera begiratuko hor ere borrokatuko garelako. Donostiarra naiz, baina ongi dakizuen bezala sustraiak hemen araitz bailaran dauzkat eta Olaztin eta Lizarran. Eta Obanosera begiratu nahi nuke beste inoiz egin izan dudan bezala, hango infantzoien lema gogoratuz, pro libertate patria, jens libera estate, jende libreak, herritar libreak egingo baitugu herri libre hau. Eta gu gara
herritar libreak, Euskal Herria bildu batu beran gizon emakumeak ikara, herritar libreak, emozioz, irriparrez, duintasunez, alaitasunez, inguruko guztiei, oraindik ere Euskal Herria bildu ez daudenen, dauden, hoiei eskua luzatuko diegunak herri libre bat egiteko. Eta gure esku dago, egunero egunero egiten ditugun ekintza bakoitzetan, gure esku dago guztiei esatea, herri libre bat nahi baldin badute, gu garela, orain dixe hasita, herri libre hori egiteko berme bakar bakarra. Gora Euskal Herria librea!